Izan zaitezte crossoverrera, badakizue hau 9. edizioa da, eta hau tarte oso berezia da. Ikusle gonbidatua deitzen dugu, beti ere ikusle bat gonbidatzen dugulako jakiteko. Zera iden ikusten, crossoverren teoria leno aizu eta seriak ikusten aldituzu, baina gaur egun, ja ezin dugu hori galdetu zen mundu guztiak, ez? Seriak ikusten ditu, beraz, galdetu behar dugu zer ari zara ikusten, ze serie ikusten ari zara, eta gaur Ainar Azpiazuri galdetuko diogu. Ainar Azpiazu, zer mon zaude? Kaixo, ondo. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Aspi ere, ilustrazioaren munduan, jakin nahi dugu, ze serietan murgilduta zauden orain edo duela gutxi arte, zertan egon zara, zer ikusi duzuzuk telebistan? Ba, azkenak ikusi ditut, dula pare bat asteburu edo, ila hasi eta buka egin nuen Vladimirrekin, dala Netflixen dagoen serie bat, hola irakaslea den, unibertsitateko irakaslea den emakume batena. Eta, bueno, hor bizi duen, ez dakidan esnatze sexual edo, tensio sexual momentu bat, eta horri inguruan dagoen ekosistema handi baten berri ematen duena, eta, harrapatu ninduen egia esan. Eta hori da, ikusi deten azkena, eta horren aurretik ikusi nuen, batzutan ikusten ditut, harinak edo izatea bilatzen duten seriak lanean, nire lana oso mentala da, eta buruak kargatzen zait, eta ikusi nuen, ustez baita ere Netflixen izan zala, eta aspaldi hasi eta oso gutxi ikusita utzi nuen serie horietako bat, ez? Liburuekin egiten dugun bezala batzutan, edo nik egiten duten bezala batzutan utzi nuen seria hola, eta beste egun batean berriz ere hartu, eta gustora ikusi nuen Al Norte del Norte. Eta hola, oso... Hori ez dut ezagutzen? Ba, axalekoa ematen duta hola, eta komedia harinaren, ez dakit, arrasto hartu nion serie bat izan duzan, baina, gero uste baino gehiago gustatu zitzaidan, bada, Inuiten lurraldean, Kanada iparraldean gertatzen den neska bat ere du protagonista, eta hango berri ematen du, komunitate txiki bada, Inuiten lurraldean ematen da, eta orduan hango bizimodu hotz horietan pensatzen dezuna hemen ezin da bizi, eta nola jendeak aurrera nola egiten duen eta erakusten du, eta zituen detaile oso politak gustatu ditzaizkidanak, ikusi nion ere Euskaldunekin nola eukitzezakela lotura moduko bat, ez? Badirelako hori indigena komunitate bat, beraien hizkuntza dutenak eta beraien kultur sistema ere babesten dutenak, eta aldi berean hori mundu globalizatu batean bizi behar direnak, eta badituela elementu batzuk interesgarriak, emakumearen papera ere nahiko indartsua da, eta ez da betiko historia bat ez da, eta gustatu ditzaiten, eta gero egiari zor, asko fijatzen naiz askotan ere, eta outfitak, neskaren outfitak mundialak dira. Hola, belarritakoak beti eramate ditu boletakoak egindako haundiak ikusgarriak, tipa izugarri ederra da ere, neska gazte polit-politoa da, baina eta gero ze estampatu, eta dauka indigena puntu bat modernizatua bezala jazkeran, eta ez dut inoiz egin, baina hasi nintzen bilatzen interneten arropa abernun baiten, eta lortu nuen webgune bat jartzen zituenak ze arropa ematen zituen. Aiba, ze kurioso. Gustatu ditzaiten pila bat. Eta gero egia da pensatzen jarri nintzela, baina berari oso ondo ematen dio, baina igual neri... Hori betiko kontua. Hori da. Oie, gola, pixkata xalekoak, egia esan. Bale. Egia esan, hemen zure telesaien inguruko sekretu guztiak jakin nahi ditugu, eta lehenik eta behin horrelako, serien biografia bat egin nahi dugu. Beraz, txikia zinenean, serieak ikusten altzen itun, zeintzu goratzen dituzu, ze txikitako horiek ez, marrazki bizidunak eta markatzen dute.
Bueno, klasiko bat nire garaiko umentzako da Dragoibola. Dragoibola, ez? oso ondo. Oso matxista zen. Orduan ere hartzen dion, errezeloa. Bai, harrapatzen zenun. Bai, harrapatzen nuen, zergatik bulma bakarrik, eta edo, bueno, lantz eta txitsi eta bai, eta beti ziren, ez? Bai. Eta, bueno, baino jo marrazki aldetik pasada badia. Bai. Eta, bueno, eskolan denek ikusten genuen, Son Goku marrazten genuen, klase guztiak eskatzen zidan, marraztu iazu Goku kuadernoan, eta gauza horiek. Bai, eta, bueno, nire garaian klasiko bat zen. Klasiko. Eta hori, gero, bueno, potxokiak ere gustatzen, baina potxokiekin berdina asko asarretzen itzan, esaten nuen, baina potxokina bakarrik, esan nahi dut, eta nun daude beste neskak, ez? Eta, bueno, osea, beti ikusten ditun, baina sumindu puntu batekin. Eta gero ja, pixka bat koiskortzen hasi nintzenean, etorri ziren, ez dakiz ze ordenetan, aquellos maravillosos años, guatzez, eske oso zarra naiz. Bai, ez. Hori polita zen, zeukan toke gozo. Bai, oso goxua, bai. Goxua zen, bai, mutil batek ere kontatzen, bueno, bai, adolescentea zen, orduan momentu horretan konektatzen zenun, ez? Bai. Guatzen naiz ere nera bezaro garaian Blossom gustatzen zitzera. Blossom, neri izugarri, nik nahi nitun bere sombrero guztia, bera bezala, bai. Gainazan, bai, igual ez geunden ohitua, bueno, ez geunden ohituak edo beti telebistan orduan ere oso, estatu batuetatik zetozen, serie asko, baina izaten ziren oso protagonista ederrak, eta jo, de repente Blossom zan neska normal bat, eta oso Punky Braster, ez? Hori bai gustatzen zitzaela. Zapatilla bi koloretakoa. Eta bere gela, ze polita. Bai, hori da. A ber, ze gehiago. Aquellos maravillosos. Gero tipiko el príncipe de Bel Air. El príncipe de Bel Air, bai. Kontuatzen, leheno pensatzen jarrita, barkatu. Gehienak ez datu batu harrak, eta hola. Bueno, gero bi eta bat ere. Bi eta bat. Etxera etorrita. Oso gustora ikusi nuen. Goen kalerekin eukin ditu junetorria, baina, bueno, uste dut ezinezkoa zela ez eukitzea. Ze horregotea. Batzuk egon ziren, Atal guztiak ikustea zaila da baino, baten bate ongo da. Bai, bi eta baten oso zalea. Nola zan, superarizkorenak nola izena zune? Zea, naiz goatzen bai, presidentia zan. Hori da. Hori ere gustora ikusi nuen oso, ze behar du Euskal Herria. Hori divertigarria zen. Mixeraz beteak, eta bai, hori ere oso ondo zegoen. Bai, Euskal Herriak ere, garai batean, Euskal produkzioa ere, bueno, eman zen, ez? Olako junetorri bat, eta en un sekula igual esperoko, orain gauden basamortura iristea. Naizta, jakin berri deten, lau telesaileko ekoizten nahi direla, eta, bueno, ez hartu dut. Eta garai hartan gogoratzen aldituzu baita ere, helduek ikusten zituzten telesailak, eta... Goatzen naiz bat, amak ikusten zuen... Bueno, eske nire gurasoak ez dira, nire aitak mendin pasatzezun, nire aitan bizitzazan edo sozidadia edo mendila, eta orduan telesailak ez. Amak lanian pasatzezun euna eta denbo gutxi, baina gauetan gau inguruan bat botatzezuen Bruce Willis eta emakumearen izena ez dakit Luz de Luna. Luz de Luna, bai, hori izan telenovela bat, uste dut. Bai, ez dakit, beti zegoen ere, beti izan, komo liatuko dia edo, ez dira, klasiko bat ere, ez? Osea, mu klasiko hori, bai, bulego batean lan egiten zuten, ez dakit oso ondo zertan. Gero igual, garai batean ere, zera, Fletcher Randerearena ere, Saskito un krimen, ez? Saskito un krimen. Bai. Asko harrapatzen zian, eskolaktik etorri, eta merindatzen un bitartean zegoen hori. Eta gero ja kalera juten itzan. Edo gero gauean faltzeko orduan telebista jartzeko ohitura baldin bazegoen, hori igual, familia osoak iguala ikusten zuen, ez? Bai, Cosas de casa ere, Steve Urkelena. Baita ere, klasiko bat izan askotan, bai. Eta, bai, hori etxean ez, gero gu bizi ginen etxe batean bizitzez berdinetan, bizi ginena familiako kide ezberdinak, aitona monak beran, eta ez, pues,
ez, porque amonak sustraia eta hola ikustezu, osea, amonazan beti ETV jarrita zeukan. Eta hor botatzen zutena, ez? Osea, aitonaren arrebak izeba amonak ere etzuna pena telebisteik ikusten. Ez gure etxean, igual ni nintzen denetan telebista zaleena. Bai. Bai, eta egia esan, bueno, osea, pozez hartzen dut ere, oso telebista zanleak ez izana nire ingurua, ze nik ere nola berezko joera ere bastantekoan egon pensatzen dut. Jo, inguruan oso izan balira, igual gehiegi, bai. Egia da, serien mundua izugarri aldatu dela, ez? Ohitura hauek ja, orain, ezinezkoak dira, ez dakit gogoratzen dezun ja, telesaien mundua aldatu zenean, ez? Eta azaldu zirenean ja fan momentuak, maratoiak egiteko momentuak, edo mundu guztiak serie iguala ikusteko momentu hori, horretan zu batean sartuta egon zara, Ainara? Bai, gogoan dut, kuadriako batek esan zidean, hori plataformak eta hasi zirenean, eta ni horre pixka bat atzera galditu nintzen, eta esan zidan Sex Educationen berri, eta nahiz goatzen ze Netflixen zegoen? Ez, HBO-n, ez dakit nun zegoen hasieran. Baina goatzen naiz plataforma batean, eta orduan lehenengo aldiz eman nula izena serie hori ikusteko. Eta egia esan gomendatuko nuken. Gaur egun ere, ez dakit zenbat serie ikusita gero, bada serie bat gomendatuko nukena Sex Education. Goatzen naiz bi gomendatu zizkidala, Sex Education da Atypical. Eta bestearekin ez zenion kasurik egin? Ez, biak ikusi nitu. Nik beste dut ikusi. Atypical ez oso ondo dago. Bai, autista edo espektro autistan dagoen mutiko baten eta bere familiaren historia kontatzen du, eta bera bastante atipikoa da, baina familia osoa eta personaiak eta ertz oso politak azaltzen dira eta interesgarria da. Eta Sex Education ikusi dut. Bai. Beste horrere outfitak. Bai. Outfitak marabillosak dira. Outfitak, zeonak eta makillajeak dena, egia da. Eta izan alduzu noizbait ansiedade hori, atal berri bat ikusteko, etxera iritsi nahi dut eta ikusi. Seko txarra naiz, ia beti. Ia beti. Seriak konturatu naiz izan dela gauza bat sartu nintzena, eta eskutatik alde egin zidan. Olaxe, osea, esaten nuen, zer da, osea, nahi nitun denak ikusi, eta guatzen ez gaina, bikotari esaten niona, venga, bukatzen zan igual, eta venga, 10 minutu gehiago, eta nik banekin etziala izango 10 minutu gehiago, eta ez ni lota nua, eta nola jun, o igual, kapitulo erdin, igual, lota jute zan da, ni serio, osea, nola jute lota. Eta, suertia dakat, beha ere, osea, nik, suertia eukiden ere inguruekin zen, nik bestela, da gauza bat ez detena manejatzen. Era bat galduta egongo zinen, ez? Bai, egon barko liak, seria diktoen zea horietan, da nik eixo, ni Ainara naiz. Bai, eskezin dut, bai, eta gero gatzen naiz pandemian adibidez, claro, pandemia, plataformak eta gero pandemia zer da hori. Denbora libre gehiegi. Wow, eta hor bai, osea, juntzitzaiten pixkat, eta gainera hartu nituen, ja, guazen ikustea, ez dakizen bat temporada dituzten luze horiek, ez? Eta 2 metros bajo tierra, guatzen nahiz ikusi ze ona da hori. Ze ona da, Bai, asko gustatzen zait. Eta bestia nola zan, como defender a un asesino ere. Hori ez dut ikusi. Beste ez dakizen bat. Bai. Eta beste bat, Dinamarkakoa uste dut, Rita, irakasle batena. Hori ere luze xamarra zen, eta temporada asko zituen, eta asko guztu ditzaiten. Bada, irakasle bat berezia hola, pixkat, emakume gure edadeko, igual pixka bat zarragoa, baina bere gauzak bere modura egitera maite duen emakume bat, eta ikusten da, eharra iruditu ditzaiten Rita. Bale, ze ona. Bai, eta Ritarekin ere eukinun, beste bat, ai ama. Bai, hoiekin denekin, eta klaro, ez dakitzen kapitulo zian, igual 70, ez dakit. Bai, eta bata bestearen atzetik, ez? Bai. Eta horregatik, gaur egun, miniseriak hartzen ditut.
edo serie arin xamarra, Bai, ez? azkenak, hori. Segituan irenzteko, ikusten dut ez? miniserie eta, baina beti begiratzen ez zenbat kapitulo ditu. Hoi Zer, behar da, bestela, bai. wow. Bestela, gero serietan ere badaude bi tema beti komplikatuak izaten direna. Bat dia, spoilerrak. Zenolako harremana duzuzuk spoilerrekin? Ze, bueno, kapitulo asko jarraian ikusten badituzu, igual ez dago denborarik spoilerrak jasotzeko, baina gustatzen zaizkizu, ez zaizu importa, eskibatzen saiatzen zea, serretzen zara. Ez egin spoilerrak. Batek egin zidan, azken spoilerra egin zidaten serie batekin, pelikula batekin, siratekin, da esan, ez. Bueno, imaginatzen dut, zein izango zen, baina hori ezin da. Claro, ez da egiten spoiler bat, osea, neukan hor burutan, ez, eta junaide, eta derrepente, bai, ez dakize pasatzen da nian adibidez, eta nize? Bai, claro, es que hoi da Bruce Willis está muerto, ez dela, hori hori da. Bai, ez dara bat ondo, spoilerrak ez mesedez. Igual serie batzukin, seriek ere azkenean badute beste, ez? Ala ere ikus dezakezu, zen hain dira luzea batzutan. Claro, nahiz da jakin. This is Us ere asko gustatu ditzen. Bai, oso ona, bai. Eta Los Darrell eta Todas las criaturas grandes y pequeñas horiek izan dira, nire azken serie luzeenak. Luzeenak. Bai, lehenengo Los Darrell ikusi nuen, eta gero Todas las criaturas dela, bueno, hori nire etxean mendi giroa oso presente egonda, eta da albaitari rural batena, eta bueno, Bigarren Mundu Gerran ere gertatzen da, orduan, bueno, ertz asko ditu, Inglaterran gertatzen da, eta oso polita, bai, ez dakit, hori, Mundu Gerra aurreko eta tarteko epea harrapatzen du, eta, bueno, paisaiak ere oso ruralak, kotxe zarroiek, animali pila bat azaltzea, garai batean nola egiten zuten albaitaritza nolakoa zen, ez, eta bueno, oso polita, oso ederra dituen serie bat iruditzen zait. Igual gomendatzekotan bat? Hori aukeratuko zenuke? Bai. Bai, bale? Bai, bat hartzekotan, igual gero etxera jungo naiz eta esango jo, eta hau nola ez dut esan. Igual beste hau, bai, claro. Hain beste daude, hori pasatzen da. Baina bai, niretzat kompletua, gizarremanetan ere sakontzen du, bai, eta bai, asko gustatu ditzaidan. Kasu horretan, zer izan behar du serie batek zuri gustatzeko benetan? Zure gustokoa izateko? Personaiak sinesgarriak egin bartzaizkit, ertz ezberdinak azaldu behar dira, beste bat kerer, leno kerer asko gustatu ditzaidan. Zoragarria. Bai, ez, osea, personaiak planoak ez izatea eta oso azalekoak ez izatea, gaian ere interesekoa izatea, hori Todas las criaturasen albaitaritza gustatzen zait, eta epoka hori gustatzen zait, estetikoki koloreak ere oso landuak daude, kolore paletak adibidez oso presente, bueno, nik estetikari asko begiratzen diot, eta iruditzen zait gero ez da gehiago sartzen direla horrelako gauza txiki horiek, igual garai batean hainbesteko presentzia ez zutenak, jazkerak eta hori koloreak presentzia handia hartzen du serie hortan, eta oso interesgarria zait. Eta, ez dakit, gauza horiek esango nuke, ez? Personaien, bai. Eta baldago generoren bat gustokoa ez dezuna. Hori agertzen bada nire algoritmoan, ez dakit. True crime, ez dut hartuko, edo ez dakit. Pixka bat hasi nintzen, baina gero esan nuen ez. True crime adibidez bada gauza bat. Bueno, ez dakit, La Caza eta hauek true crime dira, bueno, hor daude. Bueno, hor thrillerra bai, eske egia da hor, ez da true crime. Muga oso fina da, bai. Thrillerra puntu batean gustatzen zait, true crime batzutan, eske oso amarillista iruditzen zait batzutan, pensatzen, baina hau, noaino, ez? Bai. Dago muga, osea, bai. Eta baita gero gaina kalean noa eta eozin iruditzen zait. Nik ez dut labizina, ez? Eozin ikuste jo, karo, porque ez, gehatzen zaizu sensazioa. Peligrosa, bai. Esatean azure, eske izan daiteke eozin. Autobusa gaur zurekin hartu duen tipa edo tipo hori. Claro, eta zurrengo egunean autobusean hori da. Bai, true crime da gauza bat.
bai, gainezka bezala egin Gustokoa diana. ez dezuna, Gainezka bale. egin dit, bai. Eta koloreak eta aipatu dituzu, seriek eta zure lanean gero badute eragina edo inspiratzeko balio dizute, zakitzu, ilustratzaile bezala, hor badago zerbait, ez? Bai, ez, bai. Bai, nondik enfokatzen den gai bat, koloreari adibidez, osea, planoak eta nola ze garrantzia ematen zaio, baina alde estetikotik eta begiratzen dut, eta gero, ezberdina da, gai berdina, gidoiak ere egiten ditut, komikiak egiten ditudanean, eta gai bat nola garatzen dezun, edo gai batzuk, adibidez serie batzuk, harritzera, ez? Eraman naute, igual gai bat landu dutelako modu batera, espero ez nuena, edo gidoi aldetik ere ukiditulako, espero ez nituen sakontze puntuak, edo pensa dezakezu adibidez Rita bat, irakasle baten bizitzaren berri ematen duen serie bada, baina gero oso gauza interesgarriak kontatzen ditu. Askotan hor gidoigilearen artea dago, ez? Eta bai, nire ustez lanarentzako, pizgarri izan daitezke. Egia da, oso gainezka nagonean, nire tendentzia dela pelikulak ikustera. Bai. Askoz, seriak pixka bat. Utzi eta... Miniserie mini, edo... bestela, egia da, nire historietan oso sartuan nagonean pixka bat. Claro. Baina hori da behar duzulako historio bat hasi eta bukaera jakin? Bai, eske gero hori daukat. Behar duzu, ez? Horregatik bikoteakin flipatu iten dut. Tiponen nola iteo. Baina gero egila da, ikusten egian igual serie bat edo, askotan ez zate jotela, garbi dago hau pasako ala. Eta ez zate nola dakizu. Eta, igual ni ere oso, ez, gidoien estrategietan sartuagoanago eta... hau ja ikusi jado, ez? Eta etzai bat ere gustatzen ere, serietan edo pelikuletan ere ikusten dituzunean estena batzuk oso erabiliak edo oso pasata daudenak edo errepikatuak daudenak, ez? Estena mota, keinu mota. Ja, klitxeak bezala, klitxeak, bai. Edo oso formula, ez? Ja, errepikatuak, bai. Eta egia da, hainbeste dagoen momentutik ere erresa dela hori gertatzen hastea, ere momentu batzutan. Baina momentu batian fijatzen hasi nintzen, igual, keinu batzuk ere ikusten ditula, ez, ja, aktoreari ikasi izan balio bezala ulertzei jazu, oza, ja, estandarizazio bat egon izan balitz bezala, ez dakite, orain etorritzen beste serie bat, Succession, ostras. Hori, ni horrekin egon nintzen, bastante obsesionatuta, eta atzo, aurkeztu genuen hemen Jo siempre a veces, seria, eta sortzailetako bat, Marta Lozak esan zuen, berari gustatuko litzaiokela, Succession egitea, baino emakumena. Emakume gehiagorekin, edo feminismo puntu bat sartzea hor, eta, ostras, hori esan zuena, pentsatu nun, bastante heteroa da, baina ni horrekin egon nintzen, serio. Ezin un beste gauza batetan pentsatu. Ja, bai, eskezan pasada bat. Denbora guztian eta Twitterren dena isilduta, ze garai hartan oraindik Twitter gehiago erabiltzen nun, orain ja ezain beste, eta hor hitz batzuk isilduta, spoilerra ez harrapatzeko, bai, mundu guztiari nire ez esan, ezer, ze hori izugarri gustatu zitzaidan, eta gero pena hartu nun amaitzerakoan, ezakit hori gertatzen zaizun, behin amaitu, behar duzu ansiedade hori, baina amaitzerakoan ez zaizu horrelako utxune bat geldi eta... Gertatzen da. Eta hor zen, beste baten bilakorrika edo nola egiten duzu aukeratzeko, ze gaur egun ere oso zaila dago, lehenko egunean komentatzen genuen, denbora gehiago ematen dut serie aukeratzen gero ikusten baina. Bai, hori ere pasatzen da. Bai, ez? Nik uste dut eukidetela olako hype bat serien kontuarekin eta orain ja lasaiago darama dela. Successionen garaian adibidez bukatu eta berehala beste bat eta hola. Eta gaur goatzen haitu naiz Bilarro oporreta guaz eta jundan urtean junginala oporretara eta hasita genuen kapitulo bat edo bi ikusiak Los Anillos del Poder da. Bai. El Señor de los Anillosen serie moduko bat. Eta oporretan iPadarekin hor,
Eske pixkat ikusten naiz, Ez gara normalak. Ez, hori da. Eta gero gaina hori, engantxatu igual bilokite gea, baina ni naiz benetan engantxatzen dana, pensatzen zuetzea adikto egitazkoa. Claro, behar gitu, lo gelditzea, edo ni ja nahikoa, eta nola, kapitulo erdin, ezin da. Ez, hori ez da nahikoa, ez. Orduan beti pentsatzen, nire onena da ez hastea. Bai, nik ere nahiago dut. Ez hasi eta itxoin. Ze nik ezin ditut 10 minutu jarri. Hori da. Ze gustatzen bazait, jarraitu behar dut. Eske ezin zara. Eta kasu horretan, bigarren tema bizkat komplikatua serietan, amaierak izaten dira. Beti ez dira gure gustokoak. Amaierak esaten duzuk, temporada edo serie amaiera. Seriaren amaiera, bai. Gertatu zaizu, gustatu zaizun amaiera bat, eta justu lehen esan duzu bezala, orain hau eta hau gertatuko da, ez? Pentsatzea, hau horrela amaitu behar da, eta derrepente, ai ama, zer egin dute, ez? Aserretu zara baten batekin. Hasieretako bat izan zala Sex Education, da hor pixkat esan hona, bai, batzukin pasatzen zait. Eta adibidez, azkena ikusi detena, grazien dit, porque gaur... Dikote esan dio, bai, gomendatuko dut ikusi nuen azken hau Dimitri ez, Vladimir eta, ostras, egila, eta, adibidez, horri, bukaera, sin más, eta asko engantxatu nindun hasieran, eta irudizitzaidan bazitula puntu sakonak, eta hausnartzera eramaten ninduten puntuak, eta, bueno, ertz, berriak edo ateratzen zizkidola gaiari, baina gero bukaera aldeko 2 kapitulo, baina betelana bezala egin zitzaidan, da bukaera igual betelan horrengatik, berez bukaera ez zitzaiten hain txarra iruditu, baina betelan puntu horrek iruditu zitzaidan erori bezala egiten zitzaiola bukaera. Eta... Bueno, kasu honetan entzaina inbesteko drama izan, miniseria zan, eta, claro. Ez que hori ere, bere burua zaintzeko, nola miniseria dan disgustu ez daina hundia. Noski, igual ematen dituzu 3 hilabete, serie bat ikusten, gero amaitzen da, eta gaizki, eta esatezu, bizitza jun egin zaiten, hori da, zertako haitu naiz nien den inbertitzen. Bai, hori tema izaten da, Bai, pasatzen zait. Bai, eta hola besteren batekin, ez daukat olako super... Batzutan bai daukat sensazioa, temporada asko direnean, iruditzen a 2 metros bajo tierrakin pixkat ere gertatu zitzai dara, hainbesteko txiri bueltak pasatzen dira, gero ja bukaeran, bueno, ja ez da bukatu da, ja berdin zitzaiten nola bukatzen zan ere. Hori ere gertatzen da, bai. Ez batzutan, zer horrek ere hartzen dezula olako, ja nun nago bezala, ez? Bai, galduta bezala. Bai, izaten da. Bueno, guk ere gure atalau amaitu behar dugu Laster, baino azkeneko galdera, Ainara, zein da ikusiko duzun urrengo telesaia aukeratuta daukazu? Ez daukat, ez. Gainera, nire etxeko lana izan da telesailik ez aukeratzera, oporretara juna horretik ez eramateko telesailik oporretara. Gero iguan han gaudela, esango dugu, zer ikusiko dugu? Baina ez, etxeko lanik ez dut eraman. Venga, momentuz, pakean, relax. Hori da, momentuz, saiatuko gara break bat egiten horrekin. Venga, bizi behar gea baita ere, telesaietetik kanpo. Ainara Azpiazu, eskerrik asko, gure ikusle gonbidatua izateagatik, eta komentatuko ditugu telesail gehiago aurrerantzean. Eskerrik asko. Eta zuei ere, eskerrik asko, crossover, gaur ostiraleko crossoverra hasi berri da, gauza gehiago ditugu, beraz, ez galdu. Laster arte, agur. Aio.